ongi etorri txorien esasoi honean saiora, arratsaldeon zigor. Arratsaldeon. Bueno, enteatu naiz, hor Arabalde inguru hortan ibilitzeala. Baina hori ez da notizia. Enteatu za hor tximu batek eskapatu dela torko basoan ere hemendik hemen da bilela. Ez. Ba, tximu batek ikusi dugu lehen. Hori da gaurko berri nagusia. Berri nagusia, benetan, hemen tximu batek ikusi dugu lehen. Baina, Arabaldean izan gara eta Araban zer egoten da? Patata. Bueno, udapa elkartean izan gara. Eta, bueno, kontu asko, eski patata, hain gauza oinarrizkoak, baina, bueno, baduka bere asuntua eta, bueno, horren ingurukoak izango ditugu. Hori da, oinarrizkoa eta bere asuntua dauke eta batipat beldurrak kendu bertzaio. Eta horri buelta txiki bat, edo buelta handi bat emateko gaur prestatuko dugun errezeta hori izango da, patata minak. Nola prestatuko duen saltsa mina, etxean kozinatuz. Horretarako tomatea, tomate pasta, almidoia, ozpina, baratxuria, eztia, azafraia, piper mina eta tipula daukegu. Eta guzti hau, tomate saltsa bat bailitzan kozinatzea izango da. Eta jarraia nola ez? Patata! Horre, minionsak esatea, a la banana! Oin da, a la patata. Banana esaten dute, minionsak. Patata ez dutelako esaura. Eta banana. Eta banana. Eta gero dice, para tu! Hori eskolako umeak egiten da. Ja, pozik aldituza? Venga, ba. Para tu! Bueno, nola kenduko diogun beldurra, patatari gehien bat frijitzeko olioa ona da, benetan ona da, baina kasu hontan gutxi botako diogu zergatik gaur erabiliko duenako onako frigigailu eta labe haizegailua edo haizeakin egiten den olako gailu hori. Beraz, estreinekoz gaur alde batetik hori eta beste batetik patata. Hori da. Sagardoak kopan, garagardoak kopan eta patata ere frigigailuan. Zer mozko katxarroa jaione? A ber, esan, bota, mundiala. Zuk hemen bota zenian ni galdera horren ingurukoa, oin hortan aditua zuzara. Ondo, pozik? Oso pozik. Egi esan erabilera ematen zaio. Egi esan ez da esan genezake zokoan usteko olako gailu bat, eta gehien bat, olako koipek murriztu nahi baldin baditu, zipristina murriztu nahi baditu sukaldean eta, esaten dena ez, dena txukunago mantendu, aukera ona da. Aukera horrutzik gauza batzuk frigitzen da, segi gauzak egiten ero, eta bueltan gaude dena, ez da lagungo dena txipristineakin eta... Hori alde batetik, hortarako ze behar du lehenengo eta behin kalitateko onako, osagaiak, patata adibidez, gero programatu eta listo. Ongi, oso ongi. Erosketagakin posi. Oso ongi. Beste gailu bat etxerako. Toki egin beharko duzu hori sartzeko etxean. Bai, baino ez do, autokarana batek zen besteko toki harrapatzen gizona. Ez? Ez, Ez. Eta hori autokarabanan zen moz, jaina? Oso ongi. Gomendatzi izut, egitan. Horrek ez du elektrizia gutxi batuko? Labe bate baino gutxigo. Kalkuloak inda gaude. Bale, etxo. Oso ondo. Hemen, olio txorrotada bat berotzen. Jarraian zegituko diogun tipula. Hemen tipula gozo badauket. Tipulak, kasu honetarako, saltsa honetarako ni gozoa gomendatuko nizueke. Bestela, more bat, edo, eskura daukezuena, baina hok benetan zalea naiz ni. Patata hona izango baino, tipulere... Tipulan bat erabiltzea nik uste garrantzitsua da. Barrura. Eta hau izango zen, patata minak edo patatak braba erara, erolan esan. Bai. Hori, esmatu esaten da Madrilen ero esmatu zituztela, eta saltza originala jenteak egiten du, asko gerrezaldera egiten du mahonesa bat, eta gero horri pikantea botatzen dio, eta listo. Patata minak hori ez die. Patata minak saltza bat da, egin behar da saltza bat, eta gero, min puntua hori bakoitzak hori etxian jolasteko. Argi dau, seme alabekin erojan barba ituzu hauek, mina pixkat suabexo. Baina nik gaur ingo dituzu era tradizionalean gailu horrekin. Tradizional berritzailean. Oraindik berritzaileagoa badago, baina gero ikusiko duzu. Bai. Hori udapan ikusi genduen, baina gero xeo ikusiko duzu. Aurrena? Errezagoa, berritzaile errezago. Askoz errezagoa. Olako gailu, horrekin ere erabili alde, eta horrik uste dut, bai, katxarro horrekin erabili alda baita, baina. Ni bueltan hemen aiza, tipulau txikitu eta erregosten jarri besteik ez da. Guazen udapara. Guazen gu gazteizea eta berze kontatzen diguten handik.
Kaixo Jaione, gaurkoan Arabara etorri gara eta Arabataz hitz egitea, patatataz hitz egitea da. Nahi duten esango dute. Bai, duela 500 urte ekarri zutela, ez. Patata gurea da. Eta horren inguruan nor daki? Udapakoa. Artzalde hona, Iara. Kaixo, Igor. Bueno, duela urte atzu zu etorri zinen Txorienera, gaur Txorien etorri da ona. Bueno, hemen gaude, Gasteiz kanpoko aldean, zer da Udapa? Lehenengo galdera. Bueno, Zigor Udapa, bigarren mailako kooperatiba bat da. Eta hemen, Arabako nekazari batzuk, bertan lan egiten dugun langile batzuk, eta laboral kultza biltzen gara. Eta zer dakuzue? Dana, patata da, dana? Ikustekoa da, ze pabelloi handia daukate. Hemen dana patata da. Hori da, Zigor, hemen dana patata. Guk patata ekoiztu eta ontziratzen dugu, gero supermerkatuetara eramateko. Eta duela zenbat urte sortu zen, Udapa? Udapa 1993an jaio egin zen, datorren urtean ja 30 urte betetzen ditugu, orduan, ez da lan makala, ez da bide makala. Eta honena, patata ikustea da, ez? Hori da, bai. Baina hori dena patata da? Dana patataz beteta dago, Zigor. Siniste. Haundia Jaione hori, ikusgarria da, bertan, ez da, telebizan zuek ideia bat inoan zaeten, ze haundia da hori, eta dana patataz beteta. Bueno, patatan sehaska da Araba izan ere, ez? Eta Udapa azken finen hori biltzen du nolako zentrua izanik. Eta nik esaten du da bideoan, ja patata gurea da. Esango dute Indiatik, ero Ameriketatik ekarri zutela eta ja patata gurea. Gure, euskaldun du errezeta honetan bezala. Bueno, hemen kipula erregosten. Besterik gabe, bai. Eta jarraian baratxuria gehituko diogu, erregosten den momentu hortan gehituko diogu tomatea, eta gero almidoia, pasta eta gainontzeko osagaiak. Bale. Hauek gailuan ez dituzu sartu behar, ez ezer? Ze gailu? Hor tramankulo hortan honek gero? Patata gero, bai, lasai. Bale. Zenba gailu dituzulako etxean? Gaur egun kozinatzen dutenak gero? Kozinatzen dutenak, kasu honetan hau bakarra. Garbitzen dutenak? Ontzi garbi gailua. Honek oitakoak ez? Ez dauket bida ez. Zenba egia da, etxean gero eta zenbat, zerrenda bat hasiak gara eta etxean zenbat, gara batetan pelikuletan degusten duen, robotak eta izango denituela, eta, bueno, pixkat, roboten teknologia ero badaukago etxean, ez? Esaten dute honek lurra garbitzen dutenak rumba ero oitakoak, horren erabiltzen duten teknologia jakiteko nundi pasadan ero ez, teknologia militarra ero idela, bai hortik agartutako dela, mikroin labea ere NASAk armatu zuen janaria berotzeko ero horre espazioan erabiltzeko, eta zenbat trasto ditugu. Hori bai, bat ibakuze gertatu zaio nolako lurra garbitzen duten trasto olako batekin, ez? Olako robot batekin. Bueno, programatuta zeukaten, goizaldeko ordu bateretan martxan jartzeko ordu bitan. Baina horre zahata eta zein otutze zaio, olako tramankuloak goizaldeko ordu biletan martxan jartzen. Hori normalen izaten da, etxetik juten zaenean, guk ez dauko olako, etxetik juten zaenean, orduan garbitzeko etxia, ez? Kontua da, iluntzean, txakurra ateratzea astu. Txakurrak kakaguria. Ai, ama. Txakurrak egongelan kakai. Eso. Kontua da, robot hori egongelatik pasa. Eso. De repente, min antikarro. Eta hori garbituin behar. Eta horrek egin zuen, garbiketa barik egin zuen gero brotxala da. Eta etxe guztian zehar, han ikusiak ekizienean rumba nundi pasazan. Justo, hane osalako, etxe guztian han margotuta, alako gotele marroiska bat. Eta, bueno, alako gailua daukasuenak eta txakurra daukasuenak, kontuz. Ez die kompatiblek? Ez die kompatiblek. Hori, eta oe aspiko honek hautz bola hundioi egiten dira, ze badago jende bat, oe aspin, ez dutenak hautza sekula pasatzen, eta horre egiten dira bola atzuk honek oestekoa modukoak, horre zaizu desertuan holan bueltak akuten dira, haizeakin, nik olako bolak ikusi izan ditut, hori da, oe aspitan, eta bueno, olako batek gertatu zen, egun baten, olako 2 bolan artean, 3 bolan artean, sekuestratu intzutela rumba bat, Badaude batzuk egiten dira erraldoia eta gehiago katu etxen baldin badugazu.
Bueno, gailu hauek egia da asko erresten digutela, badaude kozinatzen dutenak, bueno, kasuntan hau bezala, ero beste batzuk purea bakarriko zaila bota eta hori, erraztu egiten digute, baina, bueno, eraberian ere gero zenbat eta zenbat erabiltzen ditugu egun batzutan, eta gero hor gehatzen die, ez, iskina batean, hemen itzein, gendun, ez, jaione honek bizikleta estatikoak, gero horrek zenbatek gero zintzilikari, holan, erropak eta zintzilikatzeko erabiltzen justen, hor erropak zintzilikatzeko gaizki. Lehortzeko, hor, holan, erropa aizeak eta ezer, ez? Nahi dekin esantzak. Inventua. Bai. Egitan, Ez, egia, nik, gustatzen zait talako tramankuluak ikustea, ireki indut holan pixkat, eta egia, daukana da, goikaldean, olako resistentzi batzuk, hori berotu iten die, eta ero dauka helize bat, eta azkenean egiten duena, gero ikusiko duzu, ez? Guk hor sartzen dugun janaria ero olio pixkatez, gainetik iburtzi ero inbertzaio, eta gero egiten duena, olako bandejatxo batian, eta honek beroa botatzen du haizearekin, orduan egiten du, labean haizearekin lanitea bezala, ez? Labean erretzean antzeko zerbait izango zen, pixkat. Alde batetik pixkat, baino gehiago ere izango da. Gauze da, hor haizea, burrumba, azkarra, eta talkagarria edo bapaten di joala. Eta honena edo izan liteke ez dela aurrez berotu behar. Gusartuko dugu eta ez dugu aurrez berotu behar. Hau ez dugu labea bezala, erabiltzen hasi baino ordu laurden lehenago martxan jarri da. Ez, kasu hontan ez. Egie da badela gozogintzarako erabiltzen duen jendea. Hori entzun dut, ez? Madarrinak eta izan ditu hor bai, aurrez berotzen jarri behar dela, baina nik adibidez esku ez diot hartu horri. Probatu duzu egitea horiek? Ekartzen ditu errezetak ero egiteeko zuko lan? Honek, bintzat, ez. Hortako gaudegu. Ez? Azken zinen. Eta, seguruen izarean ero interneten behiratu eskero, egongo direla, hainbat eta hainbat errezeta honekin izateko, baina orokorrean erabiltzen da frijitzeko, ez? Esan dezagun, hor sartu, edozein adibidez, oain maiatzen landatuko ie piperrak, Gernikako piperrak, landatuko ie Ibarrako piperrak, eta hauek, ustaia guztun, benetan, hor sartu olio txantxa batekin da zipristine gabe, listo daukezu. Baina, gure gaurko lehen eta protagonista esan genezak ez dakit bakarra, baina nagusiena bintzat patata bat, ikusi duzuen bezala, bazuritu, eta patata brava edo minak prestatzeko badado txotan da konzeptua edo ez, gehien ikusten den modua, beraz. Nik olako zatik itxetxot, bada jendea handigoak itxen dituna. Hauen sartzeko tamaino, ez? Azkenean nik edo txotx batekin hartzeko modun. Txotx batekin hauan, gero zinbazu sartu? Edo sardeska txiki batekin, bai. Gauze da, behin, zurituta dauzkegunen, olako ontzi batetara pasako ditu, eta guain, olio txorrotada txiki bat botako diogu, eta gatza. Guztian hasi eta barrura doa. Eta hemen nahi izan ezkero, espezie batzuk bertara bota nahi izan ezkero, espezia bota aldizkiogu, ero nahi dugun, ez? Noski, baina kasu honetan, gero ikusiko duzu, beste plan B bat da, horrentzako. Eta hor bai ibiliko ditula espeziak. Orduan, hemen gatza, bi hiru buelta, eta barrura, hemen. Eta hor, zer dauka bertan, barruan, olako bandejan bat, ero... Otzara esan genezake? Bai. Hau da, berez, hau da... Garbitzekotak, jaione? Oso errez. Otzara ontara botako du. Beraz, hau. Barrura. Barrura, biru buelta eman, eta programatuko du kasu hontan oain 6 minutu. Patatana dauke. Azteko behintzat, olioa desente gutxiago erabiltzen du, nahi desan, merkeago aterako zaigu. Bai, alde hortatik, bai, adibidez. Eta gero patata kalitatekoa izan da, hau, demasakoa di da. Hemen, 180 gradu programa honetan patatana berak dakarki, baina nik, pixkat gainekoa kurruskari itealdea berrungarriko jot. Berak programan 18 minutu dakarski, nizartuko diot 6. Gero beste buelta bat eman, eta gero beste 6, 12 minututan inda daude. Listo. Hori hor. Hori barrua sartu duzun hortan, udapara sartu algara, ero beste zerbait esan barru zoin? Ez. Sartuko gara barrura? Zurea da hitza eta irudia. Basar gaitezen barrura, eta prestatu patatak ikusteko.
bueno, barruan gaude dagoeneko patata pila bat. Hemen, zein da prozesua, nola funtzionatzen du guztian? Patata udapara iristen denean egiten dugu lehenengo prozesua, ez? Bai. Udapara iristen dira, Arabako patata daudenean traktoretan, Bai. eta hemengo patata ez dugunean kamioietan iristen dira, eta hemen egiten duguna den bere tamainaren arabera sailkatu egiten dugu. Bai. Aurretik, hona etortzen den kamioi edo traktore bakoitzeko kalitateko teknikariek lagin bat hartzen dute, patata horren kalitatea aztertzeko, eta gero ja bunkerretik kalibradorara igotzen dira, eta bertan bere tamainaren arabera sailkatu egiten dira. Alde batetik txikiak mutxokatzen ditugu, bestalde ertainak, eta bestalde patata handiagoa. Eta gaina gaur egun, merkatuetan dauzkagu patatak frijitzeko, egosteko, horren sailkapen bat, hori geroago egiten da, o nola izaten da hori? Hori da varietatearen arabera. Varietate bakoitzak bere ezaugarri bereziak ditu, horregatik gauza baterako edo besterako aproposak dira. Eta hemen udapan, zenbat patata varietatekin lan egiten duzu, Bueno, guk egin bat Monalizarekin lan egiten dugu. Hemen ekoizten duguna da, eta oso patata erabilgarria da edo zein motatarako sukaldatzeko. Agian ez da honena frijitzeko, zeren frijitzeko berezia ditugu, beste varietateak ditugu, baina oso erabilterraza da eta egokia da platerazko egiteko. Sukaldariak Monalisa maite dugu. Patata, alarriko patata. Zenbat patata. Eta, ikusi duzu, hortana, azkenean, gaur egon, dana, robota eta segon gara hitz egiten, gaur egon, horrelako neurrietan eta kantidadetan lan egiteko, nahitan egizkoa, robotika, eta, patatak banatzen, kalibratzen da, Eta gero, ez den hona da grabatu, eta gero, kamara berezia zeuskaten, hori ez genitun grabatu, baina han dauzkate, kamara berezia gordetzeko patata, patata udan bakarrik, udan jasotzen da, ez? Da, urte guztian izan behar du. Hor dauzkate, kamara bereziak mantentzeko, eta segun ze patata dan, temperatura batean. Eta daukatena, hasi moduan, aurtengo ereiteko patata erabiltzeko hori 2 gradutara izate dute, gero frijitzeko dan patata 6 gradutara, beste egostekoa dana 8ra, eta, dana ondo sailkatuta, eta handia, zigor baina handia bat dana. Eta zaila. Zein dugu hemen, Jaione? Zein dugun hemen baino lehenago, behiratu patata horiei mesedez, 6 minuturen ondoren beste 6 minutu programatu dizkiogu, eta hortxe zigor. Bai, nik ez da... Atera. Bai. Hemen, osagaiak banan gehitu dizkiogu, azafraia, ozpina, pipermina, eta, tomate pasta, eta beste guztia. Euki dituen minutu batzuk, ahortzen esaten dena, eta birrindu ingo dugu. Eta jarraian, pixka sendotasuna areagotzeko kontutan izan, holako ontzitxo batean sartuko dula, bizorrai, gehituko diogu hartu almidoia. Teknika berezi batekin? Bai, teknika berezia patata hola behiru haze honen zeintzen, gure mediku jaunarena. Javier Agirrek erakutsi zigun, berua dagoenean. Klasiko handi bat, hori txorienen betiko geratu da, ekipo, baiet? Egi ezan, hemendik musua bialdu behar diegu, gurekin horren beste urtean kolaboratzaile eta lagun izan ziren, Javier Agirre, Silvana Huegun, Gorkari baita, Horaziori bai, Amaiari Kastorenei baita, eta hor jarraitzen dutela, oraindik entzuten zaie, beraien bide egiten da... Garbine larrea, esateita hortiken. Garbine, ostra. Nire burun neuken, baina initzen. Bai, batzuk izan ditu. Eta hasieran Aritz Urdanpiletara izan genuen, kirol elikaduran da holan gomendioak eta eman zizkiuna. Eta oin, juten gara, kirol gomendioak eta jakitera, nola daño esan? Egun herria bota genduna? Ez. Antekera dañez gaio. Antekera daño. Hemen baduzkagu, txorinen batzutan egia da, botatzen ditugu gauzatu lehen tximuana moduan, da dira, igual gauza gureak zuek izatena enteatzen da. Hemen, grabazioan zehar, horren beste gauza gertatzen dira, anekdotak guri geratzen zaizkigula hemen hiltzatu da, eta zuek agakien esan duzu, zer esaten du hemen, hemen lantaldeko bat ibili da lan tximuana pixkat egiten da,
Bueno, programa kostatu zaigu hastia, ze parrez lertzen ari ginen hemen. Eta, bueno, hoiek gauzak geratzen die eta antekera geratu da bezala, temporada baterako. En fin, hau, sartaia ez dugu ingurua zikindu ez ezer. Gutxi asko saltxantzako eta gaina hemen saltxa badaukegu, gutxinez, auzokoari emateko bezen beste bai. Baldin eta patata gehiago baitu iten nafaltzeko. Eta Jaionek sekretu bat ez digu konta. Nik ikusi diot olio mina ere pixkat botatzen. Hau egon behar da, ez da patata beroagatik erreko duten, ero saltza minagatik. Ja, intzaparre. Ikusiko dugu. Bueno, a ber, trukoa, ikasi. Hemen, pixkat, hau, sendotze altzea, gehien bat beste textura bat emate aldea. Arto almidoia gehituko diogu. Kontutan izan, edo gogoratu hemen, aurreko saio guztietan, disolbatzeko, gomendio eman izan dudula, ure hotzean beti, olako sardeska batekin hasita. Gu jatetzen lan aiten genunen, ibiltzen genuen olako poto bat, eta egia esan, pinportak saiesteko gure modu ezen. Eta hor izaten genuen ozkaiun, eta behar genunen dira, segunen... Ja nasketa hau inda izaten zenuten prest, eta ero behar zala saltza da loito, hartu bota pixkat eta listo. Txoine, aztu zaititzaltza. Hoi da, azkenen mugimendu honekin ez da pinportarik izaten, eta gero gorde ezakezue, gixadu bat eranzteko, eta hemen behar dena erabili. Eta ero oskaiura hori. Hoi da. Bueno, ez da txarra. Ez da txarra. Bai. Hor. Eta maonesa sartuko du honako gozogintzako mauka baten geltzeko edo usteko. Maionesa honekin beti ondo geratzen da. Normalean ez hau ateratzen da bi saltza aldamenean, eta maionesa egia da, zema gauzatan erabiltzen da. Eta, Belgikan patata fregituak bakitu oso maitea dituztela, eta han bazaukaten olako Galiziar, Andaluziarrera eta maionesakin datatzen zituzten patata fregituak. Eta, barra. Egia da, gero, patatak fama txarra ez du izan behar. Patata osasuntxua, ona da, eta janin behar dugu, barazki bat dala ez aztu, kontua da gero, segun zerekin laguntzen dugun, horrek beti azkenean, onduan jartzen ditugun saltzak erodan alakoak, horrek igual bai izan aldiela pixkat, gerri bueltak eto lan. Saltza honek ez dauke galbiderik, tomate pilea. Baina maionesa, maionesa sartzen badu horra azkenean, hori da, gutxio. Baina patata, egin dugu moduan egin da, eta norbaiten nahi izan ezkero garbi egin da, berez izango zen, igual lurrunetan egozi, eta gero, fregitu hola sartuta atera bat olio berotan, erolako gailu batian baita. Horregatik. Baina hori, nahiarak esate zigun, patata, baina zidala buelta ematen, baina izan dituela urte batzuk, horre, jendiak kontra zeudela, ez da, demonizatu moduan indutela patata, eta ez da kendu behar. Ezkenean, patatak marmitakoan, porro patata batzuk horrek oso osasuntxua dira, merkeak, gozoak, eta kaloria gutxi auskate. Ea, narraskeririk ez den biten. Barrura. Hor pusketan bat joan da nahi gabe. Bai, hau ni probatzeko zan. Bale, nahiko. Oengo, nahiko. Listo? Izena? Patata minak. Osongi. Saltxa gaigarria? Bai, bota zerbait beharko da leuntzeko eta patata mina hauek. Horre egingo du, ez da, izubiltzaile lan. Honesa pixkatek. Zure papilak erreta daude, ezta? Hau jateko, papila bikain daude, Onin. Hau zer, esan duzu txos batekin. Tontorron. Lotxa, baukezo? Guti. Zer bai. Jarra dau. Hau bizioa da. Falta segur baso bat hemen, txak. Baitu?
Ni testura nahi nuen jakin patatana nola geratzen zen, gai hortan. Eta egia esan, atarako bazen nizkiate, erakutsi gabe nola indien, hori fergituta dudela moten du. Oso na. Berua. Bueno, berua mina. Beste erabilera bat, gure honako eizezko frigigailu honentzako. Egalak prestatuko ditu, wings, txoriene wings, egalak wings die. Egaltxoa. Bai, baina hor bada, estatu batutan, pelikulatan tipiko izaten da. Egaltxakolako pototxo batzutan ekartzen die etxera. Bueno, pototxoak? Olako orinan zaharrak, olako katxarroa, zenbat egoten dio? Egon naize, olako krispeta edo palomitan zazakuto bat ekartzeko tamaino, bueno. Eske horretan zenbat sartzen dio olako, zenbat egal? Hogei, bi dozenak bai dutxen, ez dakit, baina bueno, hemen, mazeratzeko olako mejunje berezi bat ingo du, eta hortarako erabiliko du. Eta adi, hau da garri-garrina, gurina. Bueno, kasu honetan, bai, horringo ditu, baina gurinakin. Egaltzoei, oza, koipen moduan, gurina, bitu hori zitzaidan inoizatuko. Oreganoa. Vale. Hemen hor nahiko pikante edo mina bazeon, eta hemen gozoa, pipermin gozoa. Baratxuri lehorra. Koiaratxokin nahi ga, neurri guzi koiaratxotan die, oreganoa da koiaratxo erdie. Perrin saltza, 2 koilaraka da, honek hazi puntu emango dio, eta gero aparte, gatza pixkatere gehituko diogu. Hemen 2. Kendengo ituz edan ajango ituz bestela. Bueno. Baina eta asko gotako dizu. Pikanteak endu diozu pixka, baina eta asko badauka. Dudan nau, Bai, botengo diot, venga. Estia. Estiak, hori da. 2 koilaraka da? Hori da, eta estie bat, arkatu, tabaskoa. Txup-txup bat, 2, nahiko. Ez nahizu bezalakoa. Bueno, baina honek begia da gero askotan laguntzen dira olako barbakoa saltza batekin, eta olakoak etxean ikia erreza da. Eta, olako gailu bat ez daukazunentzako jaionek egingo duen prozedura berdinakin labean ere aldi eta oso ondo iten dira. Orduan, animatu prestatzera, ze erresa da, eta oso goxuak, eta du bai dela bizi bat, egaltxoa jateana. Eta honekin gatoz, etxe guztietan egoten da, borroka da. Oi asko egoten danean, oi asko osoa jartzen danean, hor daude, paparra gustatzen zaienak, iztarra gustatzen zaienak, egalak gustatzen zaienak, eta dana burrukan, nik hau nahi dut, eta nik hau nahi dut. Eta ordea egaltxoa jartzen dituzunean, inor ez da burrukatzen. Alderantziz esango nuke. Zelan, egala, bakarrik baldin badaude, egala jaten dituzte, eta inok ez du ezer esaten. Karo, bestetara, bai, ja aukeran dagoelako. Arrazoi. Bestetara aukeran dagoena, eta ordan horrateatzen die, zure barrunean daukasun, paparsale hori, ero iztersale hori, etxe batuetan oi askoak izan beharko zituen hori, 6 iztarre, nola gutxien, ez? Egia gaur egun aukera goten dela erosteko nahi izan eskero, arategira joan, eta 6 iztar eskatu, eta 6 iztar, ero paparrak eskatu, ero nahi duzuena, baina. Ni beti etxean tokatu izan nahi, zaite paparra. Berdin zaite aukera nahi hagut, iztarra eta alba da, esaten dana, gainekalde, kontramuslo esaten dana, ero. Iztarran goraldea. Ni horren zalia izan nahi beti. Bale, ados, bueno, hemen, behin, ikusi duzuen bezala, betedunen gure otarra esan genezake, lasai egon, zeren da, gurin guztua emango dio errezeta honi osagai honek, baino gurin hori beruntz joango da. Nora joango den, lehen esan diazu, nola da zen da sistema, barrura. Hori dena, bueno, esan dakoa, oiaskoan koipea eta gurina bera joaten da, eta gero garbitzeko papera hartu, sukaldeko papera hartu, eta barrukaldea garbitzen da. Hau, arraskan edo ontzi garbigailuan, beraz. Klak, barrura. Osea, honi bakarrik trapua holan paperakin pasata, listo? Barrura doa. Eta hemen temperatura, sartu. Oiaskoa. Pixka gehiago 180 jarriko du. Eta 10 minutu. 8 nahiko, baina bueno, alde batetik eta gero, buelta eman eta beste aldetik. Dan astu behar zaigu egitea. Kotxean juten gai hori azten da, eta txak, garbigailua jartzen die. Tunelean sartu argia pizten die. Bai. Gero hartu hemen, da txak, programatuta zenbat... Tunelen argi piztearen automatikoki, zenbat isun, saiestu ditun. Izerritan zaude, zuet pikantek eragin indizu. Perrin saltza izan da, txan. Perrin saltza din behar dugu. Perrin saltza, ero saltza inglesa, ero Worcestershire.
gehiago ezaguna izango zen. Perriz gehiago izan zen markagatik eta hori, baina, bueno, perriz atza hemen txorienen erabili izan dugu, badakizu azkenean, aragi eta holan botatzen zaien saltza bada, guk hemen aragi tartarra egin duen horrekin, eta baita erabiltzen dasko Bloody Mary koktelari ere gehitzen zaio. Hortaz gain, guk ez dago itxura handiri, baina, altzatu iten du zaporeak eta zaporeak altzatu ez. Han gora eta bere bilizienak die, patatak udapan sortu ginen, eta inoingoaz guk lehen egin ditugun errezetarantzak hurbiltzen ari gara. Ze udapan bakarrik patata gordinak ez daude. 5. gama esautzen duzu, Jaiona? Bai. Kusi. Duela 5 urte, 5. gamarekin hasi zineten. Zer da hori? Pixka kontatu duzu. Bueno, zigor, 5. gama jazta, patata daukagu ja jateko prest, bale? Guk eskaintzen dugu patata hau, dago zurituta, era desberdinen batean moztuta, eta egosita. Orduan patata hau, etxean, paketetik atera, kozinatu, berotu eta jan, besterik ez da indar. Hori da, paketea ireki, zuk zure tokea, zuk nahi duzu moduan zuk aldatu, eta 5 minututan, listo, bai. Eta, zein da prozesua patata hau lortzeko, nola egiten duzu da? Bale, guk hemen supermerkatutara bideratu ezin ditzakegun patata horiekin lan egiten dugu, bale? Zeren, zuk badakizu, askotan patata batek kolpe txikitxo bat izan dezakela, eta... Itxusi da, hori da, pixkat barrutik edo kanpotik itxusian dago, baina barrutik ondo dago eta jateko ona da. Orduan hemen egiten duguna da patata horiek aprobetxatu, bale? Lehenengo prozesu batean zuritu egiten dugu, gero moztu egiten ditugu, mosketa desberdinak ere daukagu, errezeta desberdinak errazteko, eta... Gero, eskaldatu bat esan diazu? Bai, eskaldatu txiki bat ematen diogu, utzean ontxiratu egiten dugu, eta azkenik vaporean temperatura basuan egosi egiten dugu, bertan patataren propietate guztiak mantentzeko. Eta gero ja, listo jateko? Eta gero ja, listo jateko. Guk paketea irekitzen dugu etxean, eta nahi ditugun errazetak egiteko prastitugu. Ja, sukaldariak ez dira behar mundu hontan. Ez. Eta nolatan ekimen hori etxerako, zeren beste, esango nuke, beste merkatu bat badau horren atzen? Gehien bat beste merkatu da. Etxerako egiten dute, hau, etxerako patata berezi hau dala hori, zu bakarrekin behar duzula bukatu, baina gehiago saltzen duten gehiena enpresa handiei. Azkenean, zu pentsa katerineko enpresa handi bat, zeinek patata tortilla egiten dituen, izaten dituzte, hau baina formatu handian, patata eramate dute, eta bakarrekin behar dute gozatu pixkate olioarekin, arrautzan hasi, eta patata tortillakin. Gero, ensaladilla daukatena, badaude, enpresa pilat, ensaladillakin da saltzen dituztenak. Holako hosteleritza handiari bideratua dago gehien bat. Baina, etxerako ero, ari dira, eta jendeak gero eta gehiago ezagutzen du, eta probatzen duena, gero errepikatu egiten du normalean. Azken ez dutena bere, hau egunerorako ez da. Baina, noizean behin oskailuan izatea holako bat, 2 hilabete irauten dizuna, eta hortzen zara, eta ez teko zu hori, zerbait azkarra nahi duzula, pakete bat ireki, mahonesakin hasi, eta ensaladilla bat. Gero, guko ingo duna, patata tortilla bat. Eta zaukera gehiago dao? Dauzkate, labean egiteko patata panadera hau, arraian azpian da, untxian azpian jartzekoa, gero daukate patata biziak, oin dituguna, prabakitekoa. Daukate patata tortilla, ensaladilla, eta hori, baina gordinik ez, dana die... Aurregosita edo? Aurregositakoak, oiekan. Behondeiela, bueno, nire astatzen. Hoi asko han ez da egaltxoek, eta hauek, benetan, beraz itxura daukate. Bueno, hemen ikusiko duzuen kolore hau gehien bada, ezti horrek, berotasun horrekin, azken zinen itxatxi, eta hortik lortu duna edo. Karamelatu eta. Oso ona, Egun guzi ejan da jan. Ez dakit zerken du sukaldetik hori sartzeko. Oin pentsatzen nahi naiz, nunca abituko zan hori, eta
Nik esango izot. Bota. Armairun alde baten patata eta beste noi. Listo. Bueno, bagoaz tortillakin ordun. Bai, venga. Tortillakin. Gaurkoa bai, Hiru errezeta. 3. Eta ze errezak eta ze askarrakin ditu. Bai, bueno. Eta egia esan, hola kuadrillan eta jateko, behintzat, balidokoak. Pikoteo. Bale, 5 minututan zure plateran, hortarako. Bai, guko betu tuneatu indugu, aukeran, niri kipulakin gustatzen. Nire patata tortilla hori galdera, patata tortilla kipularekin eo kipula gabe, galdera horrek ez dit balio. Patata tortilla beti izan behar da kipularekin. Niretzako. Hori bakoitzak beria. Orduan gu ja, kipula erregosita ekarri dugu, baina berez patata hau erabiltzeko inbar dana bakarrik olio pixkatekin gozatu aurrena. Minutu batzu ez. Baina guk indigu, 2.0. Ez? Gure ideia guk eman digu, guk etxean iten diguna. Baina berez hau ja, kozinatuta gongo zan, eta berotu inbarko zan bakarrik arrautzarekin hasi eta listo. Orduan hau, barrura. Barrura. Tak. Hor sartu, eta da, 2. gama. Bai, eta beste, patata minakin, gero kusiko duzu nola egiten dugu, patata minakin genitxun. Baina patata mina berdina hartu, eta enbaritzuzu fregitu, eta listo. Bale, potentzia pixka altxatuko jotzen, nahi adibidez kurruskarigoa gustatzen zait patata. Hori ja bakotzak ero bere gustora. Eta hemen be, olio azkenean be gutxio erabiltzen dugu. Hauek daude, paketean bertan, egosita. Horako, temperatura basuan egiten da, orduan, hor plastikoak eta ez dago inungo arriskurik, eta egosita da, orduan, niri bai gustatzen da, olioan ikutu bat, ero oliotan erregostea, gero olio pixkatekin. Zaporea emango dio, eta beste gozatu bat emango dio. Eta ja, kipulak eta gehitzen baitu, zer esan nahi ez. Eta gatza adibidez behar du. Gatza behar du, gatzik ez daukate, ez zer ezagut. Orduan, ja, gero, nik egizan, badago jentea patata tortillaitean patatari botatzen diola gatza hemen bertan. Ni naiz arrautzari botatzen diona editakoa. Ni gustatzen zait arrautza. Ni hor. Hor botatzen dugu. Hor, ja bakutza berea. Nahi bat orduan, oin hemen bota. Gatz pixoak. Eta gozatu, gatzik ez dauka ezer. Venga. Eta bueno, egantzoak aipatu dituenean hortan, baitu, egoakin edo hor txoriekin, Euskal Herriko, nietzako Euskal Herriko himnoa izan beharko zen, ez? Esan da, Mikel Laboaren txoriak txoriero abestia, ez? Zeinek ez du ezagutzen, eta badauka zerbait. Abesti hori entzuten niri bentsat barruak ero... Abesti horri doinoa jarri zio Mikel Laboak, baina berez... Eta abestu, baina ez gartzen azan. Oida. Usurbildarra, letrak eta beriak beste hainbat abestire bezala, ez da bakarrik hau. Eta hartze, Mikel Laboakin batera, horre, ez tokamairu mugimenduan, horri bilizan buru belarri, bere izan zen hasiera horietan egon zanetako bat, eta, 2018an hil zen, baina, zenbat eta zenbat ere zerkire utzi zizkiun, zenbat letra berak, eta gero baita, bera izan zen, bere anaiekin batera, izan da, txalaparta galtzoritik berreskuratu zuen etako bat. Hori izan da, guk azken bideoa daukagu udapan, utzi guzu hau pixkat erregozten, eta gu eskare izango zuei patata tortilla nola egiten den erakusten dizuenak. Orduan, bideo ikusi bitartean, guk patata tortilla normal ingo dugu, patata gozatu ondaren arrautza da sartu, buelta eta buelta, eta orain, udapatik aurra. Ni konbentzitu nauzu, ni udapa patata zalea naiz, baina fresko zalea eta etxean egiteana, baina auskailuan olako zerbait izatean ikusten dut ondo datorrela, momentu batean ez berandu zatozela zerbait azkarra prestatzeko, ide ona. Bai, denbora larri dugunean, denbora gaizki gaudenean, aukera bikaina. Patata tortilla 5 minutuan ensaladilla egin da, eta patata brabagun batzuk, baita. Batuko ditugu? Eskerrik asko bentan plazerra izan da. Bai, zuei. Urre maten troi para. Nahi duzunean.
Kompetentzia, Kompetentzia, bai. Horrek errez egiten du, patata minak, baina udapakoek ere oso errez. Hemendik, nahiara eta udapako lantalde guztiari eskerrak, oso ondo zaindu gintuzten, erakutsi dana, eta, pospozik jungin hemenetan. Patata tortilla, trukoak, jaiuneren trukoak. Gehien bat, esan dezu hemendik ez, gu ez garela inor, hemen patata tortilla nola iten den erakusteko, baina kasu honetan, adibidez, baliotxuk izan daitezken, baliogarrik izan daitezken truko batzuk emango dizkizuegu. Patata pixkat epeltzen utzi dugu, guzti zozten ez, baina Hemendik epeltzen. berotik horra pasarezkero, segertatzen da? Azkenen, berotasun horrek arrautza esaten dena kuajar edo Kozinatzen kozinatzen hasten da, eta gero ona botatzen duen barrukalde hori ere ja inda dau edo erdi inda dau, beraz. Gutxi inda gustatzen zaien dako gehien bat, ez? Ondo inda gustatzen zaien nahi berdin da, botatzeko horra. Bai, eta gero bada jendea hemen ere, gustatzen zaion adibidez, koiarakin zapaltzea, pure moduko bat ita. Ni egin adaskarekin ematen dizkio viaje batzuk, normalean. Horregatik, epela utzita, adibidez hor, gelituko litzaiguke erdialdea bai pure inda, baina likatxu, ordun. Behin hau esan da, barrura. Arzer nolako... Bueltaiteko hau nizut? Berdea dauket. Horrez daizu bitartetan gatuko? Nahi duzuna bat. Bida, beste trukotako bat ere, edo trukoa baino gehiago, gomendio serio bat da, platera bat buelta mateko erabiltzea. Eta behin buelta eman ondoren, aldatzea beste batengatik edo garbitzea. Zegatik, buelta ematen dionen, hemen, arrautza gordina eratuko litzaigu, ez? Eta guk, berriro, gainera pasatzen badugu, hemen kozinatu dugunak, arrautza gordina hartzen du, eta, beti, salmonela egon eskero gure arrautzetan ero, beti arrisku gehiago gongo zen. Komeni da garbitza platera. Hori da, bada gero jendea, bere gixe hortzen uzten duna kozinatzen, niri gehiago gustatzen zait bueltak ematea, eta barrukalde horri, tortilla, bere osotasunen uztea, holako zatitxo batzuk, orduan. Buelta txiki batzuk, gauan bai. Buelta eman. Oin, saltzei jozte, sartai batzuk erolan hemen beste sartai bat dala eta engantxatu ikien dala eta beste, baina hori hona ezin da izan, azkenean, beko sartai ez bauzu berotzen, sartai hotz batera pasatzen duzu, ez? Horrek ez du kozinatuko. Probatu, zigor dena probatu. Ikien da, horrekin aurre iritzi zen, itxun. Nik ez jakintasuna neuken. Aurre iritzi. Dantza iten du bai, baina... Erori bazan gutxien ez pixak. Eta guain, azkeneko trukoa, hau, arraskara. Bota. Hori azken aurrekoa. Papel eta boligrafoakin daudela, azkena. Buelta, borobildu, jaka, politxe. Eta lista hori da. Hola da, egiten duzuna, bizkotxoak egiten dugunean. Iraungitzu. Iraungitzu berez da. Movimentu, iraungitzaia. Eta hemen, bai, oin, tortilla ataltzen dugunean, platera garbia gomar. Hor, bai, ez tala gomar, inungo, oin da, nahi duzun tortilla atera. Nahi duten tortillan? Nahi duzun platera. Hortan, bale. Eta, ja, ez daukazu aitzakirik ez kozinatzeko, Gaur egin ditugu niru errezetak, jaiore? Errexak, mundialak. Bai. Eta hori da, eta mundu guztiai gustatzen zaizkion horietakoa dira. Ba, listo, beharra. Patata tortilla. Honekin, eskerrik asko horregotearren, eta horren arte, hemen izango eratan, beti bezala kozinatzen da kontu. Kontari.